Gipuzkoako Foru Aldundiak 2000 izokinkume baino gehiago askatu ditu hori ibaian, Tolosa parean. Tolosan askatutako izokinkumeak urtebete egingo dute ibaian. Ondoren udaberrian itsasoraino joango dira. Ipar Atlantikoan urtebete egin ondoren, izokinak Jaiozeren ibaira itzuliko dira. Izokinak ibaian izateak biodibertsitatean dituen onurak azpimarratu dituzte izokinak askatzeko garaian. Izokin kumeak bota ditugu, 2000 izokin kumeak, Irungo arrainaztegian, Aldundiak Irunen duen arrainaztegian, hasitako izokin kumeak. Orduan, hau dago, Aldundiak izokina berreskuratzeko duen planaren barruan, eta azken 1983tik aurrera, hasi ginen izokinak botatzen ibaietan, zegoen garai hartan hasi berria zen sarrera naturalai laguntzeko. Birpopulaketa hauek egiten nahiea Urumea ibaian, Orian eta Oiartzunen. Pizka bat daukagun kopuraren arabera beti lehentasuna eman diogu Urumea eta Oriari, eta aukera baldin badago baita ere Oiartzunen botatzen ditugu. Oriaren kasuan guk ikusi dugunara gaur egun iristen diala Iruraraino. Hor dago presa bat, gainditu ezin duten presa, eta hor gelditzen dira. Baina, gure asmoa da, horrei soluzio bat ematen baldin bazaio, balaizterria izokina Tolosara iristea. Izokina berreskuratzeko, batetik gaur egiten ari gerana, nolabait populazioari lagundu arraia botatzen, baina gero baita ere habitat berreskuratzeko egiten ari geran lanak, eta baita ere batez ere presaren arazoa saihesteko egiten dian lanak. Soluzioriko berena da guztiz presa botatzea, eta ezin bada bota, arrazoi desberdinetatik, Aldundia egiten ari da proiektuak soluzio bat emateko, edo sistema desberdinekin nolabait hori oztopo bat ez izateko. Txukun mantentzea, gure esparrua txukun mantentzea. Umeekin eta egin ditugun garbiketa guzti hauek, ez dute eragin zuzena izango, baina bai nolabaitekoa. Zaborra kentzen dala eta uste baldin badiogu naturari loratzen, horrek ere bere onura ekarriko du, ezta? Plastikoak eta gelditzen direnean adarretan eta pegatuta jendea berehala hasten da, inkomodo jartzen da, zaio gustatzen, hori garbi mantentzen baldin badugu, baina jendeak beste begi batzukin ikusiko du. Eta errekaren arbolak eta sotoboske deitzen den nau, herriberako adarska guzti hauek eta mantentzea oso garrantzitsua da guri tokatzen zaigun ekosistema hori ondo mantendu ahal izateko.